Zerresan handia ematen ari da Brasilgo zaleek estadioetan erakutsi duten jarrera. Renault Labieni pertika jauzilari frantziarrak urrezko domina galdu zuen herenegun, Thiago Bras da Silva brasildarraren mesedetan. Ezen gustora sentitu finalean, une oro txistuka izan zituen jarraitzaile brasildarrak, eta penaz eta amorruz gainezka negarruztu egin zen podiumean. Denak ez du balio, hau ez da futbola esan zuen. Kexak ugariak izan dira, zale brasildarren jarrera ez eidator bat olimpiar espirituarekin, antza denez futbolean ulergarriagoa omen da aurkariari txistu egitea. Ba, Brasil etxeko selekzioa futboleko finalean izango da, gainezke egongo den Marakanan. Noren aurka, bain justu ere azken urteetan bere aurkari nagusia bihurtu den Alemaniaren kontra. Munduko futbol txapelketa Brasilen jokatu zen duela bi urte, bere txapelketa zen. Baina final erditan Alemaniarekin topo egin zuen, 7-1 irabazi zion Alemaniak, historiako jipoirik handiena, futbolean nagusi izan den selekzioaren zat. Aurrekariak ikusita beldurtzekoa izan daiteke beraz finaleko giroa, edo tagian Labieniren negar malkoek hausnarketarako balio izan dute. Gaurko programa bi protagonista nagusi izango ditugu, bata Igor Genua errugbi jokalaria etxean da eta Rion bizitako esperientzia kontatuko digu. Bestea, Inigo Peña Piraguista, bihar hasiko da lehian, eta Brasilera joan aurretik egin genion elkarrizketa ikusiko dugu. Lehen da bizi, beti bezala prentsaren errepasoa. Atletismoa dugu albiste nagusi gaurkoan, eta zehazki 200 metroak. Emakumezkoetan atzo izan zen finala eta Elaine Thompson jamaikarrak irabazi zuen urrea. Hain zuzen ere, 100 metroetakoa irabazi zuen berberak. The Guardian titulatu duenez, behin Thompsonek abiadurako bi proba nagusiak irabazita, berdina egin nahi du Usain Boltek ere. Gaur gauean izango da gizonezkoen finala, eta atzo erakutsi zuen Boltek zergatik den favorito nagusia. 19 segundu eta 3:18 denbora egin zuen sailkapen proban, eta Clarín egunkari argentinarrak dioenez, barre sartu zen helmugara. Keinu hori aipatzen du titularean USA Today egunkari estatubatuarra. Jamaikarraren nagusitasuna nabarmentzen du El Paisek ere. Bolt bakarrik da titularra. Blake, Gatlin eta Bruno Hortelano espainiarra finaletik kanpo geratu direla ere azpimarratuz. Saskibaloian erraz irabazi zion atzo Espainiak Frantziari finala ordenetan. 82 eta 77. Espainiako prentxan hori da albiste nagusia. El Paisek Nikola Mirotitzek egindako lanona goraipatzen du. Frantziako prentsak beste aldea erakusten du. L'Équiperen arabera, Tony Parkeren Frantziak porrot gogor batekin esan diagur olimpiar jokoei. Futbolean, Alemaniak eta Brasilek jokatuko dute finala. Etxekoek 6-8 hartu zuten mendean Honduras. Oglobo egunkari brasildarrak albiste hori eraman du azalera. Euskal kirolarien artean, Carlota Ziganda Nafarra izan genuen atzo, golfean. Ondo hasi zuen txapelketa, lehen eguna 3. postuan amaituta. Hala dio berriak. Hemen bildu gara, Igor Genua, errugbi jokalariarekin, Hernanin, eta pixkate Rion izan duen esperientzia eta hori kontatzeko. Eta, bueno, azteko, ze balorazio egiten duzu, Igor? Horre, Riora joan, olimpiar jokoetan egon zara, ze balorazio egiten duzu? Bueno, balorazio ona, ez azkenean esperientzia bizitzia, ba, izugarrizko izan duen, oso kontentu. Asko hasi naizela kirolari eta pertsona bezala baita ere, han ikusi dituzun gauzak ikusita eta bueno, ba balorazio oso kontentu. Da zuk aurretik espero zenduna edo guztiz ezberdinaz? Eskenekin ze espero konun ez da ere, enun ezer pentsatzen, azkenean pentsatzen nu hori jolastea, gustua jolastea eta bueno, azkenean ba ikusi dituzunean hor kirolaria dena bila olimpikoan, ba ez dakit, ba Phelps eta Nadal ta holako jendea ikustezunean, ez dakit, pixkat kontuatzen zean nuntza duen, ez? Hoiekin izan zara, ez dakit, jantokizetan, bertan olimpiar irian ikusi dituzu holako kirolarizak? Bai, noski, azkenean jantokia zen, ba ez dakit, 200 metroko karpa bat zen, ez dakit, bufe ezberdinekin, eta bai, zu kolan zinean bitartian, bai, igual, onduan, azaltzen zen Gasol, edo Tony Parker, o, preske, Djokovic edo zinekin. Azkenean batian bazkaltzen nintzen eta atzian hori Djokovic nakan, eta txatu, jode, holako fenomenuak tani hemen, ez. Eta girua zelakoa da, bertan kirolari zen artian, atleten artian eta ona... Bai, ondo ona, baitzen da jende profesionala dela eta kirolaria diala, ez, azkenean
Uste kirola eta edukazioa alde beretik joaztela eta bila nik ez dut sekula problemi ikusi eta hori 10 mila kirolarien artean arazoik ez da egon, bueno, bate bat egon zan, baina ni bintzen ez eta tu ez eta gero baita ere hori ikusi dut jendioi, profesional handi horiek zu bezalako lan zai eta kontuatzen zera, ba, dena gazkenian berdina gela. Da, nola izan zen momentu hori gazkina ja riora jaitsi eta zuek talde bezala jasi zinetenean entrenatzen eta pixkat ikusten ja ez dakit aurreko egunak eta hori imaginatot urduritasunez bizi izan zenutela o... Bueno, ilusioakin, nik uste ilusioakin. Ja, aireportua iritsi ginean ean eta ikusi genuen ba, dena pixkat ja, rioko asuntua ba, pareta guztitan, toki guztitan eta, bueno, egin entrenatzen astentzea eta beste ilusioa gazu. Azkenean, joko olimpikoak ba, behin biztiko dituzu, o igual ez, ez? Baina bueno, ja hortza dut eta olako ikizezu sekula bizi izan. Orduan ba, ilusio handiak, eta entrenamentu guztia ba, oso positiboak, denak bat elkarri asko laguntzen, eta bueno, egia esan oso guztua. Ikiduzu aukerarik ikusteko lan beste modalidade bateko, beste probaren bat, estadioren bat? Ez. Zaitzute, ondu geha bila olimpikoan sartuta, gero bai entrenatza ateatze ginean, eta hola, baina ezin izan dugu ezer ikusi. Bueno, bilan bertan teniseko kantxa bat duzu duen, eta hor baten bat tenistan bat beste, baina gira esan gu gurean ibili gehala. Eta pixkat esan, hor multzo oso zaila ez? Tokazatzen horre, basen nuketen Australia, Afrika, Frantzia selekzio handizak, zue jakitun zineten horren ba, gogortasun hori ez? Ez dakit azkenean lehen parti horietan eukizen duten aukera disfrutatzeko? Bai, hombre. Ba, zenekin, o, bagenekin ez genula gure jokua guztiz egin ahal izango ez, baina, bueno, saiatu ginen guri egiten, ba, hori, Ego Afrika bigarren agatu da ziren mundialetan, Australia ere ondo ibili da, eta Frantzia ere betik angora gora zehon, ez? Eta guain zan puntu oso batian iritsi joku olimpikota, eta erakutsi du. Orduan, bueno, ba, guk espero genuen Frantziari irabazi ahal izatea edo, obintzat hortxe egotea, eta Ego Afrika eta Australian kontra ba, partio txukun batzuk itea. Eta azkenean, bueno, ezin izan zen. Bueno, partio txukun egin genituen denan kontra, baina ezin izan genuen bat irabazi. Eta hor Keniaren kontra gero hor, ez dakit arantza hori ateratzeko aukeri eukizen duen hor, igual gehiago disfrutatzen bai. Duen. Bai. Azkenean, joko olimpiko batzutan, behintzat partio bat irabaztia ez, eta azkenak ez gehatzia, ba, ematen dizu postasun bat, ez. Baina Kenia, beste talde oso potente bada, oso fisikoa da eta behintzat hori, kendu genuen arantz txiki hori barrutikan. Nola bizi izan duzuela, talde bezala, zeuen artian? Bueno, hau bide luze, oso luzia izan du da, urte bete, ama bila bete, amazkigu, entrenatzen ontako, eta bueno, gora era handiak izan ditugu, eta bueno, joku olimpikotan baita ere, ba, bata denetik egon du da, baina, bueno, generalian, guztuaz, hori, leno bezala, joku olimpiko batzuk behin bitziko dituzu, eta aproetxatu nahi genuen ez. Eta aurrerantzian ze, ez? Zazpiko errugbiza izan da hau olimpiarrekoetan, ez dakit zeuk zazpiko errugbizan jolasten jarraitzuko zuen? Ba, ikusiko dugu, gaindik ez dakit ze proiektu bateako dan, ze ongo dan, ze, bueno, prinsipio ze uste bekaik ez da gala ongo, orduan oso zaila da, maila hori mantentzia ez balin bakazu nola entrenatu taldiakin Madriden edo egunero entrenamentu egite ikan, ez? Orduan, ba, ikusiko dugu, ze proiektu daun eta ikusiko dugu, a ber. Politxe izango litzake, ze kirol oso politxea da, baina oso exigentia da. Orduan, egunero entrenatu inberdezu eta zaila da. Zerk harritxu zaitxu holan, selekzioaren batek, kirolari batek, jokalari batek, zerk harritxu zaitxu? Takit, kirolarin batek, bueno, ni uste generalian denak adioz, errugbia jolasten dutena Fijiko jendia, ez? Final batian 40 puntuz irabaztia bigarren talde honen nahi, ba, ni uste toi, jendioi errugbiako aproposa jaioa dela, eta, bueno, banakin nolako hazia, baina berriz erakutsi dute kristona diala gaina. Fijintzako lehenengo domina lortu zuten, historia guztin, gaina urrezko domina
eta merezi zuten eta bueno, behengatik oso kontento. Da nola izan da una bueltatzia hemen ja zure taldekideak Errenanikoa hasi dira aurre denboraldi izan. Ez dakit nola hartu zaituzten bromarik egin jotzuen. Ez, bromak, bueno, broma betia nik anita izkiate eta, bueno, taldea bolakoa da, oso bromista gara ez, baina bai, ba, azkenean asko galdetzi zute, esperientzia, zemuzko izan dudan, ba hori, beste atletakin, ez, zemuz, egon zean, ozein ikusi ezu, nahi ikusi ezu hau, Usain, do, Phelps, eta, bueno, egia esan oso kontentu, asko bozten dianetik an, erakutsi diate askotan, eta egia esan, ba, oso ondo. Oroi garririk edo la recuerdo txikirik ekarri dozu? Ekarri dut, bueno, baloia, txapelketako baloia, oso zaila zeola lortzea, baina, bueno, azkenean lortu nuen, taldekiek sinatuta, eta gero egia esan gauza gutxi, naiz gauza asko egostekoa, nire hilo bai bi olimpiadetako bueno, maskotak ekarri izkiot, eta listo. Si eski ez dakau denboik beste zertako ez dara, orduan, behin dakau nian pixkat zuze hartu, eta listo. Daia, maitzeko askan galdera bat, aurrerantzian hemen Hernanin zer? Ba, beti bezala. Hernanin beti bezala. Etxeko taldiakin, etxeko jendiakin, borroka itea, eta aldan postu honenan bukatzea, eta hori, lan asko itea, beti bezala. Bale, ba, mi eskerri gor, gurekin egoteagatik, tarte hau eukiteagatik, eta bai, zure esperientzia. Parte gatza gati guat. Eskerrik asko zuei. Eskerrik asko. Zer moduz, ez da egite, urduritasunik ero baldao edo ez da egite, nola bezitxuzun une hauek? Bueno, ba, egia esan lasai. Osea, urduri, asko ze urduri gogo nintza, ba, zelkatu arte, zelkatu proba guzti horietan. Ze, bueno, ba, momentu horiek dira, momentu hori txarrenan ikuste, ze, ezkein finean, ba, bueno, ba, lau urteakon lan guztia ba, bertan jolaztezu, jun edo ez jun. Eta, bueno, ba, behin plaza lortutakoan, ba, egia esan, guain, mundu guztiak hori galdetze eta gero zurturri nago, baina, ez, momentu zaitza lasai nago. Plaza lortzea zita zan, liberazio moduko bat edo ez da egin? Ba, jala da, isu bak endu genuen gainetik, ze gainera gure kasuan kalauko proban, etxe gonez preolimpikorik, ez beste probarikan, aurreko mundialean plaza guztiak iztezian, bertan lortzen un plaza edo ez joa zen. Eta hor da, bueno, ba, ia esan mundu bastante gaizki pasatu genuen, ze alde hortatik ba, urduritasun asko, presio asko. Eta, bueno, abein lortu genuen ia, ba, losabak endu genuen gainetik, eta bai urduritasun dan, abein nervio danak, eta hortik horrega ba, dana ilusio izan zen. Piragoismo olimpikoa oso gogorra dela bakigu, baina ez da puntura azte da gogorra. Ez da, esplikatu jozu pixkat, zure bizitzako rutina nola dan, azte normal bat, entrenamendu azte bat. Goizeko sortiretaren aztegia eta goizeko sortiretan korreka egitea jute da. Berreta mar minutu ditugu korreka. Gero gozaltzen dugu. Gozaltzen dugu, bueno, pixka eskazaltzen dugu eta gero ja uretara sartzen dugu amarterintan, amekak ingurua. Hori bi orduko saio bat egiten dugu. Gero bazkaldu. Bazkalostean ba siesta txikio gotatzen dugu eta bueno, lauretan berri zuretara ordu bete, ordu terriko saio bat. Gero, ba, bueno, merindatzen dugu eta gero ja gura bukatzeko, ba, pesa saio bat egiten dugu gimnasioan, zeiterri zazpiraren inguruan, beste ordu bete terdikoa. Ez duzu inoiz, anako, bizitza esklabo bat da sakrifizioa, ez duzu inoiz nazka hartu benetan, ez duzu izan, ez dakit, nire alako bizitzen gano krisi dik edo, zan, ez dakit, zarantza dik edo, gero, zuk esplikatzen duzun bizin modurri, hogeita bostuntekin, claro, jendean zure gaineko jendea, parranda, afaria, beste bizin modu oso ezberdin bada. Bai, baina nire azken fina, ba, asko guztetzea egiten detena. Osa, nire goizetan esnatzen nahi, da, jode, ba, soriontzu nahi. Osa, esnatzen nahi, da, jode, ba, guain entrenatzea. Azkoz nahi entrenatzea jugon, lanea jute, baino. Azken fina, jode, nire pirago izumoa txikitxikateko guztatu zait, eta azken fina bizitzea, ba, zure afizio bat egin. No? Orduan, ba, guain, momentu enten, ba, bueno, lana bezala da, baina azken fina, jode, ba,
gusto goduzu pasa bada izagiten, eta egunerokoan nik bai, ni egunean zehara bai oso zorientzu naiz, ze gustu bai, entrenatzea gustatzen zait, iragoan deltzea gustatzen zait, gorputza matxakatzea ere gustatzen zait, bideiatzea gustatzen zait, eta, bueno, ba, egiteten asko gustatzen zait. Zuk lauko modalidadean egiten duzu erra, zen moduzko erremana daukazu laukotean, ez dakit. Egun oso algarrekin pasatzen duzu, ez dakit. Bai, egia esan, ba... Egun oso elkarrekin atea, kenduta ba, gabien makoetxak bere lokela dakala eta bueno, makoetxak bere bizitza ditugula hor, baina urdu pila pasatutuko elkarrekin, azken labur dagoetan, ba, ezkia banatu, kenduta oparrak eta etxe atortzean azte suelto horiek. Eta, bueno, alde hortatik gan sortu honek, ideuz, laurok ba, oso ezberdinak geha, baina ezken finean ondo komplementatzea geha, eta talde politietan dugu, elkarrekin mozo ondora mate geha, eta, bueno, badakigu, ba, bueno, bata bestia apoiatzeko hor gaudela, eta konfiantza osoa da bata bestia nire. Objetiboki, zein da aspirazio logiko bat, zein izan daiteke? Asko, dugu helburuak kurrodelegea, baina ze aspirazio? Gostilloa da, ba, gaudela nik uste mundu maian guain 6-7 lau, oso maia parekuan. Osea, azken txapelekena internazionala guztietan, ba, 6-7 horiek, ba, lehenko postutuan izan geha, beti postuak aldatu izan ditea. Eta, ba, Londres ego irrione bai, ba, medaiak, ba, tal multzo horren artian banatuko dira, así que gure helburu hori da top 5 batean sartzea eta dominen lehen izatea aukera badazkagu. Dominak eta ditugu munduko kopa irabazi genuen, lopoko txapeketan ebai dominak eta ditugu. Eta kuestioa da, ba, egun hortan ba, dana perfektu ateatzea, punturik onena iristea eta hori gure helburua da ba, dominen lehen izatea. Kompetitzioz gaino, jokoetan zerbaitek egizu ilusio berezia? Bueno, batez ere, ba, bilo olimpikoa esagutu, nolakoa da giro hori, ez da giri, beti hortaz hitzitzute joan den jendeak, bai, kasetari, bai, beti hortaz asko hitzitzen da, nolako izango da bila, hansek kirolera ikustituzun, Jantokia, Michael Phelps, Usain Bolt, NBA-ko jokalariak, ez da gize, hori, ba, batez ere ambiente hori ikusteko ilusioa, eta bueno, baina, bueno, pare bat egun, pixkoetan behira bateko, eta lasterria zurian bolu belarri sartu, ze araz ga alperi jon. Badira, Olimpiak Jokoen historian hegemonikoak bihurtu diren kirolak. Bigarren zaku batean leudeke, urte batzuen ondoren izendapen hori lortu dutenak, eta hirugarren batean, oraindik lortzeke daudenak. Erabaki hori hartzerakoan, Nazioarteko Olimpiar Batzordeak lehenesten dituen irizpideak dira, kirola praktikatzen den herrialde kopurua, dopinaren aurkako kodea behar bezala aplikatu izana, eta jokoak izan baino 7 urte lehenago kirola onartu izana. Horretaz gain, gehienez ere 28 kirolek izan dezakete lekua. 2008ko edizioak hartu zituen azkenekoz bi kirol berri, voleibola eta softbola. Aurten, 7ko rugbia eta golfa izango dira kirol gonbidatuak. Euskal Herrian badira beraien jardunean puntako kirolariak izan arren, jokoetara aurkezteko aukerarik ez dutenak. Horren adibide, eskaladan nagusi diren Pou Anaiak, Aritz Aranburu zuzlari aski ezaguna, edo eta berriki munduko zirkuituko Brasilgo txapelketan lehen postua lortu duen Alex Uranga bodyboardlari zumaiarra. Surfa eta eskaladaren kasua berezia da, Tokioko 2020ko jokoetara iristeko aukerekin baita du. Beste hainbat kirol modalitaterekin batera aurrez hautatutakoen zerrendan daude, Nazioarteko Olimpiar Batzordearen onarpenaren zain. Batek daki beraz, euskaldunik ikusiko ote dugun hemendik lau urtera, Japoniako olatuak hartzen edota bertako hormaren batean gora. Kaixo berria zale, iritsi gara Göteborgera, eta duela 75 urte Jose Antonio Agirre lehendakariak
egindako iesaldian bezala hartu dugu Rio de Janeirora doan itxasontzia. Bagoa zela! Ni txoratzen nago, nire berriako lagunak ez dakit ordea hain gustura dauden. Olimpiar jokoetan bideoak egiteko kontratatu eta eduki olimpikorik ez dut bat ere sortu orain. Uste dut, oraindik lehenago ordaindu beharreko txarteldun telefonoa duen Europako morroi bakarra naizela. Eta roamingik gabe, internetik ez dago, internetik gabe olimpiar jokoak jarraitzeko modurik ere ez. Guztiz isolatuta nago azkenaldian. Interneta baino, nahiago izan dut nire azken xosekin kabina erosoa ordaindu. Riora bide luzea geratzen da oraindik, eta alde derrean egingo dut koltsoi bigun batean etzanda. Egunkarian azerrate dauden ez jakiteak ez naula zaitzen, eta are gehiago kezkatu naiz atzetik dudan sikarioa dagoeneko itsasontzian dela esan didatenean. Argi bili beharko dut beraz. Aio Berriazale! Olimpiar jokoen azken txampan sartuta, euskal kirolariek azken probak jokatuko dituzte ostegunetik igandera bitarte. Ander, zutzikitan idolorik baltzen eukan? Keba, nik ez dut idolorik behar, beti jarraitu izan du nire bidea. Ba, bakarra izango zara. 2006an, Kati Ledeckik 9 urte besterik ez zituenean, Michael Phelps igerilaria miresten zuen. Phelpsek 21 urte zituen garai hartan, eta izar bat zen Estatu Batuetan eta mundu osoan. Aurrek urtean, Pekiniko Olimpiar Jokoetan, 8 urrezko domine irabazi zituelako. Mark Spitz igeriketaren izarra gaindituz. Promozio ekitaldi batean, Ledeckik bere jainko txikia ezagutzeko aukera izan zuen eta autografoa eskatu zion. Darrell Rovell, kasetari estatubatuarrak zabaldutako argazkia da, Twitterren jarri zuen. Ledeckiren familiaren argazki album batetik atatako altxorra da, eta sare sozialetan oihartzun handia izan du. Ba handik 5 egunetara argazki hau agertu zen Twitterren. 10 urte ondoren, Phelps da Ledeckiri autografoa eskatzen diona. Gauzak asko aldatu dira 10 urte hauetan. Phelpsek beste 20 domine erabazi ditu olimpiar jokoetan. Baina batez ere, Ledeckiren bizitza da aldatu dena. 15 urte besterik ez zituelan, urrezko domine irabazi zuen Londresen. Eta Rion beste 3 domine eskuratu ditu. 10 urte hauetan, izar handia bilakatu da. Eta ziur gazte askoren idoloa dela. Wow! Nola datzen diren gauza, kamarada? Bai, bazentzu horretan, orain erakutsiko dizuen argazkia, oraindik esanguratsuagoa da. Phelpsen alboan agertzen den mutiko hori, Joseph Scholin igerilari zingapurtarra da. Hain zuzen, Rion, 100 metro tximel eta frogan, Phelps handiari irabazi zion gaztea. Urrezko domina horrekin, Singapurreko lehenengo txapeldun olimpikoa bilakatu zen. 2008an Singapurren bere aitak Ameriketako Estatu Batuetako igeriketa taldearen bilkura bat antolatu zuen. Eta 13 urteko Joseph Scholinek ez zuen aukera galdu, bere idolarekin argazki bat ateratzeko. Izugarria, eh? Gustatu zaizu gaurko atala? Bai, asko, asko. Ba, beste argazki bat falta zait. Irudian, Jon Olano eta Ander Garzia kasetariak, euren idoloarekin Maialen txorraut piragusta handia. Lara? Bueno, argazkiago zaiora karri nahi nuen, ze, bueno, nor daki, hemendik 10 urtetara, agian txorraut bera da zuekin argazki atera nahi duena. Eta kit, ba, Pulitzer saria irabazi duzuelako, ze zuek piragoan